Galdeitegi baten gontzut. A ber, izan duzu inoiz esperientzi paranormalik? Hiru aukera daukazuz. Ose, ezin jozu zeu nahi duzun esan. Hamenik hiru aukera moten doraz, zenzanabe hiru aukera moten dorazela. Bat, inoiz ez? Bi, bizitzan behin edo behin, astean bitan gutxienez. A, B edo C? Astean bitan ez. Astean bitan ez, baina behin edo behin? Bai. Oh! Baina ezin dira kontatu. Bai, ez, porque gero bestela loin berdet eta... Ezin da kontatu, da zu txakra zabalita batuzla. Bai, ez que gaur espiritu dara sartuko zaizkit, orduan ez kontau. Dana itxi, dana itxi. Gaur txakrak itxingo ditut. Bueno, osea que, bai, Eta ez dago zu baten bat kontatzeko moduan? Ez. Osa personalak izan dira, eta hola hemendik urrun eta pizka lagunduta giroa gaitik, eta igual inguruko sustantzien gatik, eta ez dakit. Bai. Tititin! Urrengo galdera nago Beste galdera bat. Bai, bai. Zeniazten Amazoniako ayahuasca, zeremonia. Hori bada, nik horbe sinisten dut Hori horretan. azten bara kontatzen programa hau eta beste bat. Urrengo programan etorri eta hengo dugu. Bai, urrengoan ingo deu, gora bihotzak millennium moment. Gora Beste galdera, Ana. Bigarren galdera, gauerdia pasa eta psikofonia bat entzun duzu zure egongelan, bakarrik zaudela. Hiru aukera. Psikofonia baten bat. Aizu, ze ondo iteituz horiak. Neutartek antzuten txu, baina zuzuntan izto da. Gauetan, sobre todo. Bat, A, iztegi baten bilazoaz. Zer dine honek. Hiru, B, miren, formal, Ez que umiak daude, tapatu belarriak ez duen logiko A ver, miren, umiak bejakin berdez realitate bat da. Ai, ama, Jesus. A ver, A, iztegi baten bilazoaz, B, onomatopeiekin erantzuten diozu, en plan, txopiz, pum, super, bai? Eta D, poliziari ditzen diozu, hau da, aguazilari, txotorren iretxera, porque... Oain, arbizun bizan esan ez, alguazil ere dituko nuzki. Aguazilari. Oso alguazil berezia dauka. Ah, bai? Bai. Urte eta ondio trompetillarekin, hortik... Eta esaten dago, bazterretan gelditu nahi zabe, eta etxako ezer ulertzen. Ba, bea da, psikofonia. Zolan, entzuta, esan duzu! Fenomeno bat, Manu, usu bat. Bueno, hirugarren galdera, oheratzean presentzia bat nabaritu duzu. Non? Itxo, niontxez, oheratzean. Izarapian. Txupentza duela 2 hilabete dibortziatu zarela, eta bakarri zaudela etxean. A ver, favorez, nire realitatea da. Eta favorez ez Miren, estoy jakin. A ver, estoy jakin, miren. Bueno, segi. Quiero contar bernazu, Bueno, bat. Zer alda izan, bat. Mamu bat. Claro, el más allá. Hildako zenide bat. Claro. Hiru. D. Ez zaude zure oean. Osa, de repente, coño! Azolide llevan da. Mari Carmen daukat algun edo, pello, barden jat. Gehien gustateatan hirugarrena da. Hirugarrena da. Zueri sekundatzen pasa, de repente goixinatzen da. Nur, coño da. Bai. Hori Beste ate baten egon sartzen da, giltza sartu. Hauen die, joder, sartu. Bega konturatu ez dela zure hori. Eta etxek beste txeku haunan, pala batean, preparata. Gaur esan agoitia, bukauzazu honekin ja. Ez que interesante dago. Laugarrena. Loaren paralisiak harrapatu zaitu. Loaren paralizia. Nik ez dut jakin zer da, niri plazak esplikatu nahu, loaren paralizia, oza, zuza usezna, oza, konstiente zara, baina ezin zara movidu. Oza, zeuk, behixek eta zabalik jakazuz, baina zioz. Bai, zu lo zaude baino... Lo ala ez, a ver. Lo zaude baino erdi esnatzen momentu hortan. Konstiente zara, oza, que ez da. Ez mundu guztia. Baina, niri hori esplikana, niri sekura ez japasa. Mundu guztia ez dago, esna. Baina gorputza ezin dezu moitu. Bueno, sensazio oso txarra da. Imagina, zuk hori daukazula, imagina zer da, ez dakigu. Orduan, 3 aukera. A, eserrez. Zengo zenuke. Seguru sentitzen naz. B, arnaz diafragmatikoarekin esparru errenalera itzultzea alegintzen, osea, plan... Eta alegintzen zara, esparru terrenalera etorten. Eta D, erabat larritu eta orduritu. Bueno, nik argi daukat. Da Lanzarotera juten za. Kanaria ruartetara. Bat aukeratu gara da, nik igual bigarren aukeratuko nuke. Arnazaren bidez. Normaltasunera etorri edo... Bai, ez?
Igual kakain da, bai, baina, bueno, bintzat konzentratu, saiatu burua hotz mantentzen, eta zurera etortzen. Gero galdetuko Mireni eta Platxari, aber nola egin zuten, berai, zestau denborari, baina. Bosgarren eta azken galdera, oso garrantzitsua. Zein da beste aldearekin harremanetan jartzeko? Biderik? Nire letra biderik gustokoena. Beste, con el más allá, esa beste aldearekin. Hasieran aipatu duguna. Itxoin, hiru daude. Baina, zuk laugarrena botatzia dakazu nahi bazuen. Vale. A, faxa. Faxa, jode, faxa. Bixi da, ondinoko. B, Ouija, nik hori eitzen eman, Ouija. Ouija, juju, Eta D, meditazioa. Eta nik beste bat jarri dute, WhatsAppa. Ez? WhatsAppa, porque badauz hor batzuk. Eta bosgarrena? Nik WhatsAppik ez daukat. Ez daukazu? Izango era ja munduan bakarra, jaia. Bueno, Manolo Lama eta zeu. Bisago atera. Telefono analogikoa daukat, botoiak, internet barik, WhatsApp barik, eta hori. Ze arki bizitzea. Deskansu. Erantzun orduan? Jo, Ouijarena entzun dudanen, ostra, ni garai baten horintzen Ouijarekin super... Bai, engantxata. Bai, beldurra, motosa, benetako beldurra, Baina bestalderekin kontaktuan jartzeko ez.